Tatatxan heldu da, iritsi gara Madridera. Ez dakit hegazkinez edo ez, baina seguro no, estatusa ez dakit hegazkinez datorren aireratu ote da behingoz? Eta Señoraren eta Espiritu Santo. Estatutoa, estatuti, la mafia, el Giro de Italia, la bicicleta. ¿Arnaldo? Estos señores del PNV es un pasito, pero para atrás. Ahora ya no estamos ni tan siquiera en la bicicleta estática. Ahora vamos para atrás. Un pasito para adelante y un pasito para atrás. Eta bitartean, Urkullu... Eta orain, mundu zabalean oso ezaguna egiten ari zaigun sintonia hau. Benetan... Hau politika feminista da, eta izue, klitori ere politika da. Esto surge de una frase que me encontré por internet casualmente sobre cómo estimularla. La economía parece que es un clítoris gigante. Baldakizu Euskal Marilyn Monroe existitzen dela, eta ez dela Tessa Andonegi, ez, bera Yolande Betbeze da. Eta benetan, Black is Beltza dokumentalean jartzeko emakume puxka izango litzateke, gero itzengo dugu. Eta zuek ezaztu bihartik aurrera Durangoko azokan izango gaituzue Hamaika Telebistan 24 orduz edozein lekutatik ikusi gaitzakezue, sare sozialetan telebistan sintonizatu, hortxe izango gaituzue zuentzat ere. Beraz badakizue, ez galdu, astera goaz, kolpez kolpe. Kaixo, Gabon, ongi etorri hemen gara, berriz ere, gaurkoan 8. saioa, eta beti bezala, hirukote zoragarri bat, hemen nere ondoan Amaia Ereñaga, Gabon. Gabon. Gainera gaur, ja, ohikoa duzu moduan, gaur ere emakume zoragarri baten inguruan hitz egingo diguzu, ezta? Yolanda Betzeberi... Yolanda Betzeberi izen aldatuko dugu. Izen aldatuko diogu. Yolanda Fox, Yolande Fox ere ezaguna, baina, bueno, lanbidatutxo emango ditugu, eta izan zen Miss Amerika 50. hamarkadan, guzti zautzi eta iraultza handia sortu zuen jatorri euskalduneko emakumea. Konprometitua, eskertiarra, bizitza aukizun nahiko la bomba izan zen. Gustatzen zaizkigun emakumeak, gustatzen zaizkigunak, eta eskerrak ekartzen dizkigutzula honea. Miren Legorburu, kaixo Gabon, zuri ere? Bueno, zuk ere gauza ugari, guri gaur kontatzeko, ez da? Bueno, beti zerbait ateratzen zait, gero damutu igual ingo zait, baina segura baiet. Ez, neska, damutu, ez gustore egoten gara. Bai, egia da, hori bintzen lortzen dugu, ez da? Saio hasi baino lehen hemen egoten gara mila gaiez hitz egiten da esaten dugu. Honekin saio bat inbar dugu, honekin eta honekin. Ez dugu amaten ordu betean dena egiteko. Egingo dugu gaur ere. Eta azkenik Tessa. Tessa Andonegi, hemen. Kaixo, Gabon, kontatu guzu, Tessa. Eta zuze, gaur ere gogotsu zatoz? Bai, gogotsu eta arriskoa daukagu, gero eta konfiantza handiago daukagu gure artean, eta edozer gauza, Mirenek esan duna, edozer gauza esan dezakego, eta igual, gero, damutuko zaigo, hainbat gauza esateaz. Bai, oso gustora. Garrantzitsuna dalako hainbat gauza esaten ditugula, eta ja lotxi gabe, nik uste dut gai aproposena kongresua, ez da? Ze kongreso? Espainiako kongresua. Espainiako kongresura, badakizu, Bueno, atzo aktak hartzen zituzten, eta kargu hartzak ikusi genituen, ikusi zenuten, egia da, ikusi genitula batzuk euskeraz, beste batzuk hitz egin zutela independentziaz, beste batzuk preso politikoez, egon da hor ere, ez da iskabilatxua edo, Amaia? Bai, eta Vox sartu da baita ere kongresuaren baian. Gaur goizekoa informatiboak nahiko deigarriak ziren, zepata zuek errua botatzen zio peperi,
eta PPk soeri. Eta oso politia zan, zezan hori oximoron antzeko politiko batez, hori hola nazte borrazte hori. Baina, bueno... Eta Ciudadanos Voxekin, Voxek Ciudadanosi, Ciudadanosek Voxi... Bai, zabaldu, kongresua eta hasi da. Noiz bukatuko den, hori da asuntoa. Hemen irudiak ikusten, atzoko. Bai, nik ez diot bizi iraunpen luzeik ematen, legislatura honi. Apostuak ingo nuke, bermuta eta rabak. Vale. Bermuta eta Bai, apostuak ingo Berriz ere nizuke. hauteskundetara joaten bagera gutxienez joango gera ongi amaiketako ona egin ondore. Bermutakin ondo. Miren, nola ikusten duzu, atzo nola ikusi zenun kongresuarena, ze bermuta eta rabak, bueno, analisi sakon badira, baina ostean nola... Kuriosoa da, esan izan du dugu, eskubideak beti ere atzeraka egin dezaketela, eta horren arriskoa da, hainbat parlamentarik edo diputatuk hartu zutenean hitza erabili zuten dagoeneko konstituzionalak ontzat eman duten formula ezberdinak erabiliaz, eta berriz ere, bai Vox eta bai PPk, hoien kontra joko dutela esan dute. Dagoeneko onartuta zeuden, eta zalapartarik sortzen ez duten formula erabilita, orduan beti joan gaitezke atzera, beraz. Aurrera, Jo dezagun aurrera bentajaz, atzerapen horiek txikiagoak izan daitezke. Baina, pizkande gargarria da, kongresu batean eta politika egiten ari zaren gune batean, azkenean egite dutena da, denbora guztia jotzen nahi dira, konstituzionalean jarriko dutela denutzia, ez da izan, azkenean dana judizializatzen nahi dira, ez baita. Eta horrek, arazo handi bat sortzen. Kuriosoa da, batzuntzat oso legitimoa dela herritarrek aukeratu dutena, baina beste kasu batzutan ez da hain legitimoa. Interesatu ezaienean. Segun nongo azaren... Zenbatetan entzun dugun violentziarik gabe edo zer gauza defenditu zitekeela eta gero. Baina egia da ere pixkat ez da, hori arian hartuta egiten ari direna da, azken finean dena judizializatzeko bide hortan lortzen dutena da, azken beraiek ere argumentazio handiegirik ez dutenez, hori egiten dutena da, demuzien titularra, eta bizkarra, ez da? Zarata. Baina herritarrek interesa galtzea behar bada ere bai. Eta ez garrantzi gehiegi ematea, ez da normalean interesatua egon daiteken herritar horrek ere interesa galtzea. Orduan haien artean, berriro haien arteko txiringito bat sortzeko. Politikaren estrategia bat ez da kek gortinak behin eta berriro jartzea ahaztu dezagun zer den importantea eta zentratzeko beste tontakeria hauetan. Bai, tontakeriak edo ez, argia hona da, Madrila joteko askotan bintzat hegazkina hartzen dugula, eta kongresura joteko bai, estatusan bila joteko ere, zakit, hegazkina hartuko dugu noiz baitan? Pasan, aztekoa da. Ez que ekin jari Kriston. Eta Señoraren eta Espíritu Santo. Ikusi dugu, hegazkina ez edo ez, egan bintzat estatusa izan badugu, ez da? Amaia? Ez dakit, badukau, ala, bai, benetan esate dizut, ez dakit daukau, ez da, proposamena, ez da bai datzen nahi dira, karo. Egia esan lortzen duten. Hori da, lortzen dute interesa galtzea. Hori da, eta larria da, eta saltzen digute, ez adituak ez dira ados jarri, beraz, hiru proposamen daude, baina trampa da, ni vegetarianoa baldin naiz, eta nahi izaten baldin maite, aukeratu dezakezu, karrileras, rape edo solomillo, Nizuekin Kriston goziakin, jongo nahiz, erraban inesita honekin, afalordua bala. Afaldu gabe etorri zehalako. Nahi esan, ez du balio. Orduan, funtsean zer dago? Berriz esaten dut, trampas al solitario. Edo zein aukeran artean aukeratzerik ez badaukat, ez daukat aukera librea. Eta orain gauza bere egin dute, orduan egia da, oraindik ez dago, oraindik eztabaida fasean dago, baina nahin beste denbora da, eramate eztabaida fasean, Amaiak interesa galdu dula. Tesak interesa galdu dula, eta nik ere bai, baina disimulo. Ez da arduratsua. Egia esaten dizuet, bat ere disimulatu ez duena Arnaldo Otegi izan da, ze hartu du estatusaren proposamen hori eta honako hau esan dugu. Estos señores del PNV es un pasito, pero para atrás. Ahora ya no estamos ni tan siquiera en la bicicleta estática. Ahora vamos para atrás. El Lehendakari Ibarretxe tenía claras algunas cosas, al menos en este texto están. En el preámbulo se habla claramente del derecho de autodeterminación, pero también se dice que el sujeto, cosa que no se define aquí, aquí volvemos a ser una comunidad autónoma. En el texto del Lehendakari Ibarretxe éramos una comunidad libremente asociada.
un pasito pa'lante, un pasito para atrás. Maria. Egia. Estatutoaren konga da, bai, horretan. Bai. Kuriosa da, dena den, ze kapazitatea daukagun, ze gaitasun hiritarrok dena irensteko, ez? Edo zer gauza irensteko, eta ez du reakzionatzen. Nik uste badagoela norbait hor bultzatu nahian, edo, eta esaten dut, ez, hau ere aguantatzen dute. Venga, guazen pixka bat ematera gehiago, ez? Guazen gehiago abusatzea, nola baita. Eta, ez? Bai, bueno, ez dute eurek asmatu, ez? Erromatarrek esaten zuten, ez? Herritarrei ematen ogia eta lehoiak edo zertan, pan y zirko, ez? Ba, antzeko zerbait, ez? Guri ere emate digute, pan y zirko, eta horrekin, bueno, horrekin konformatzea esper dute, baina, bueno. Eta konformatzen gara. Bueno, batzuek, bai, beste batzuek gehiago kostatzen zaigu. Nik uste dut, gaudela egia dela, momentu batean gaudela, nik uste dut oraintxe kalinkesta batekin eta galdetu estatusaren inguruan, eta jendeak ez daki dagoen ez dagoen proposamena zer dan, zertan oinarritzen dan, horrek zertan baldintzatuko gaituen. Nik uste ja, hainbeste entzun dugu estatus berrikia, zegertatuko dan, ze oinarri, jendeak ez daki. Eta gainera badakigu, Eusko Autonomia Erkidegoko herritarrak edo euren ordezkariak ados jarrita ere Madrida joango direla eta Madridek atzea botako duela eta errepikatu egingo dela lehen egindako bidea, eta esaten du horretara, zertara joango zera, ez? Ba, ez da egit, ez bada, ez badugu onartzen herritarren gehiengoaren nahia errespetatu egin behar dela eta herritarren gehiengoaren nahia ezagutzeko galdeketa bat egin behar dela, abia puntu hori ez badugu onartzen, ba, dantzatu dezakegu, paso pila bat atzera eta paso pila bat aurrera. Baina dantza bat izango da, ez da izango ibilbide bat. Bai, kontua da PNV-ren agende posibilismoaren posibilismo historiko hori, ez? Beti horre mantendu dela eta gaur egun horretan nabil baita ere. Eta argi eta garbi izan zuen Ortuzarrek aurrekoa baita ere. Zer lortu nahi baldin baduzue, zuen esperantza horiek, hau da independentzia, hainbeste aldarrikatzen duten independentzia hori, etzazu alakoik espero, eta lortuko ditugu beste pausu txiki batzuk. Guk gaina, beti izate dute ez, EAJek lortzen ditula, ez? Oso harrigarria da. Bai, baina, bueno, azken finean, ni zalantza ditu baita ere, akorde batera iristen baldin badia ere, zen nahi ustot kontu enten ere zerikusi handia daukala baita ere, oso lotuta ikuste dut nire ikuspuntutik. Estatutoa aurrekontuak baita ere, Podemos eta PNV-en artean lortutako aurre akorde hori baita ere, eta gero Madrileko gobernua. Eta orduan dana da, hoize, bodagatu antzeko bat, hemen puntadatxo bat ematen diot, bestaldetik askatu iten zait. Orduan arandua eta berriro josten saiatzen naiz, eten nio txapusatxo bat eta gero bestaldea jute da ez. Ni kanpotik begiratuta eta kazetaria ez naizen ez ere, ez da oso ikuspegi merkantila bezala, negozioetatik guztiz ez. Netzat bai, behintzat, bai. Hau emate dizut eta hau emate diazu horren ordez, ez? Horrez dago ez poesiarik, ez romantizismorik, ez abertzaletasunik, ez borondate nazionalik. Da negozio bat. Egon barko luke gaina da hoen gauden momentuan, egon da. Baina bada, ez, osea, alegiz mugitzen ari denaren antzezpen bat edo egin, ez? Ez dezatela esan, Euskal Herritarrak mugitu direna, Kataluniakoa gertatu denan, ez dezatela esan tagunuz mugituko gera, ez? Pentsatu dezagun, gu ere mugitzen ari garela, ez? Eta orduan, parlamentuak hilabeteak daramazki estatus berriaren inguruan, eta oraindik ere ponentzia horrek hartu behar ditu hauek eta adostasun ere iritsi behar dut, orduan, antzezpen hori egon badago, ez? Dena lotuta egongo da, baina ez ezerre aldatzeko. Bai, hori bada, esaldi bat, ez? Dena aldatu ez ezerre aldatzeko. Oso ondo bizigea, oso eroso. Oso eroso. Batzuen ustez. Bai, oso eroso ez dakit, baina hemen hitz egin dutzue antzespenak, sintonia badagoen edo ez, bintzat argi daukaguna, baten bat atera dela sintonia berezia egiten. Bueno, zuera bakazu egita, sentitzen bai. Zer sintonia ona, nik uste torbidean da biltzala. Zer utzen zaizu, nik uste hau ikusita,
noski egun hauetako gaietako badakizue maratoia, ITB maratoiaren inguruan, minbizia duten aurren inguruan izango da aurtengo maratoi hori, eta horren baitan, lautelatu abestia jarri dute martxan, eta ni leheno komentatu diet, hasi baino lehen, lautelatu entzutaz pixka nazkatu nahi zela esaten ziaten, ez? Oso polita da, bai, ez bairi gabe, ikeragarrizko abesti polita da, baina saturazio puntua. Twitterren irakurri nuen batek jarri zuela, ez? Badirudi hemen norbait kanpaina egiten ari dela gorrota dezagon lautelatu. Osea, ez, igual arerioren bat edo ituitzen... Ez dute lortuko hori de. Baina txistuarekin jotzen nahi zen hori lautelatu zen. Bai. Nik ere ez dut rekonozitu. Esaten, gaizkizo dutela? Ez, baina... Txistuarekin zer egin daiteke? Txistuak bere muga dauzka. Hori ere beste programa bat, horrek ere beste programa bat. Erantzen eman lehizute baino erraren zaila. Txistua da, en fin. Tordon, bai, izan pi, justo zatitxo ere. Nik uste dut, ez nuela espero irudia bera oso garai bateko irudi, osea, itoizek gure generazioaren zait, suposatu zuen zerbait aurrerakoia. Iraultzailea. Bai, urbanoa, ez, osea, beste estetika bat, beste musika bat, beste ez dakizert, orduan ikustea. Lehen garaiak, ez? Irudikatuak horrela gizonak alkandora zuriz. Itxoin, miren, gainera lasai ez, eta gainera eskertu egin zuen da, zorionak. Zorionak, hor olentzero ateratzen aizala balkoitik handa, ze irudi bukolikoa, ez da? Baina, zuk esan dezun hori ere, miren egia da, ez da? Ze itxura, baserri handi hortan, ongietorri Gabonak, edo ongietorri Euskal Herriko Gabonak, edo modernitatea ere hemen existitzen da. Ze irudi izan hori, eta ze publizidade doakoa? Neri lautelatu iritu ze berriro ere kanutoa erreta, baina kolokon daukadan ikusten ari naiz, nire atxona txistua jotzen, eta gero konturatu nahi Iñigo Urkullu zala. Bueno, pues eure daukaten lautelatuko ikuspegietan eri ezberdina da. Zingo jo. Zuk esan dezula, Urkullu, ezakite, adin ingurun, ezakin dola ibiliko zaten Urkullu, eta zu hortik. Zuk esan dezu kanutoak erretzen, zuk uste duzu kanutoak erreko zituela bere garaian Urkullu? Nik ere ez, nik ere ez. Etzen hon erretzen? Ez da pentsatu. Ez, gaina okarrena da egia dela, Nahi bai, baino ez. Ez, niolako rebeldea nintzen, eta... Kontrakultura. Rebeldesin kausa kontrakoa. Ni tokatu zitzaidan, 80. hamarkada Oreretako institutuan, Beraun auzoan. Niretzako momentu harretan bazan rebeldia punto bat. Drogarik esartzia? Bai. Ara. Nire justo kontrakoa. Horrela bizi nuen. Badakigu Tesa eta Amaiaren iritzia zen. Tesa, zuk imaginatzen duzu Urkullu porrak erretzen, igual bere lasaitasun hori horti datorkia? Eta alde ilun bat. Eta alde ilun bat. Horrek ere beste programa batera ematen du. Alako itxura txintxua daukatenek eta oso alde iluna izate dute. Urkullu galde iluna daukatzearo. Bai. Alde argia ez diogulako ikusten esaten dute. Neri etzaiti, maratoiarako proposatu duena, lautelatu zehatzea abestea, iruditzen zait, publizista bestela oso ona dela, Urkullu jarri duena baserri horretan, horrela jantzi eta irudi horrekin, argitasun horrekin, eta horrela uste dut ez dela publizista ona. Neri behintzat, suposatzen da. Sekulako morrua, mate. Hasigia morboekin. Bai, baina bueno. Hasigia morboekin, da, esan du, Urkullu txistua morboa. Amaia eta zuk esan dezu den. Bai, hombre, nuke Urkullu nizer dakit, rap bat dantzaten imaginatuko. Ez da funkia, ez da gizer, bueno. Musika jotzeu behintzat, eta zati izo talde iluna baldin makau eta ere, Urkullu itxusiagoa izan zitekeen. Bai, egia da. A ber, egia da. Neri etzai gustatzen orokorrean behar bada asko sufritu dugulako personak bere itxuragatikan epaitzea eta ez da gizar. Orduan uste zerbait. Ez. Orduan, normalian inkomodatzen naiz, eta esaten detenean, eskau itxusia da, eta jartzen izorla esatik, emakumeek
askotan, ez, ezatu behar izan du da, pero donde va esa con esos pelos, no sé, uste dut bakoitzak daukan itxura duela denak, eta denak... Gure Pepito Grillo zara. Eta gero, esperantza daukat, neronik ere norbaitentzat morbo edukiko eta orduan esain zausartzen norbait. Esaten gizon esatarra den. Alderantziz, hori izaten ninduan. Hau zoragarria da, Tesa eta Amaia lehuntzen, a ber, baina ez dugula esan Urkullu itxusia denik, A ber, hori Da, estilo kontua da. Hoi da, oza, nik uste dut bere adinerako eta ez da gizar oso ondo dago, ez da, nik kalean ikusi ezertaz ezagutzen ez dezuna, eta ez nitzake izutuko, baina nizketan hasten denean, igual bai. Miren, ez du kanutorik erretzen, seguroen kirolaria da, tipo zintzoa garbia, eta esan dugu seguro alde beltza, edo alde iluna izango. Eta okina gainera, dena dauka. Okina? Dena dauka, okina. Okina da? Zer, okin familia batetik da? Bai, lagunetako saio berezi batean ateratzen ogia egiten, bere aitonak irakatsia. Gure gizon ideala izango da. Esan barru, horrari bat esan barru, baina igual ez dut esango, ez? Amasatzearen... Nik gauza bera pentsatu dut. Amasatzeak, masaje honak ematea berez ekarriko du. Orduan igual beste begirada batekin... Lehendakari jauna, kolpez golpera gonbidatua zaude, gu lauei masaje bat emateko, zirutzen zaizu, Bueno... Bota guain. Zergatik ez? Zergatik ez? Hemen daukagu. Hala ere neskak, hitz egin dugu, baietz izan ditugula lau teilaturen ingurua maratiak ere, baina egun hauetan ere asko entzun duguna, bai Euskaraldia bazetorrela Euskaraldiarekin, eta atzo Euskararen eguna izan genuen, hainbat ekitaldi, herri guztietan, zulanean aritu zinen hortan. Bai, Irunen egon nintzen Euskaraldiak antolatutako ekitaldian, eta, Irungo udalak eta Euskaraldiak antolatutako. Vitamine faktoriak antolatu da zan, eta herritarrek berez etorri behar zuten, beren batez ere zan, helburua zan jakitea nolako bizipena izan zan iazko Euskaraldia, eta ze espero zuten datorren urtekoari buruz, edo ze itxaropen eta ze desio zeukaten. Jende gehienak esan zuen oso ekimen importanta izan zala iazkoa denontzat, ez? Galdetzen nien zenbateraino eragina izan zuen edo zerbait aldatu zen beraien bizitzan, eta askok esan zidaten lehen hitza esate baterako orain kontziente direla lehen hitza euskeraz esan behar dela edo esaten dutela beraiek. Naiz eta lehendik ere egin lehen hitz hori, ez? Importantea dela lehen hitzaren kontua. Eta galdetu nien ere ea zemuzko reakzioa jasotzen duten normalean lehen hitza euskeraz batatzen dutenean, eta nik uste baino gehiagotan erantzun ziaten harrera ona daukala. Ze askotan irakurtzen dugu, ez? Hablan behin kristiano eta horrelako reakzioak eta izaten direla, baina jende gehienak esan zian Irunen, behintzat, harrera ona daukala. Eta hitz batzuk zehatu genituen, opari ekarri dizuet opari itxo. Hitz batzuk aukeratu genituen, ze pentsatu zuten vitaminekoak euskeraz hitz eder asko dagoela. Txoriburu zuretzat. Txoriburu, muixutruk, arri horriar... Pasaia zure, Zuri zirrikitu. Nei zirrikitu? Zirrikitu. Eta hori magala, bai ez da pegatzen nahi da, Neri magala. Aizu, muixutruk edo maitekiro, Nahi dezuena, horietatik nahi dezuena. Neri magala. Txoriburu ez da zula jarri, neska, brometan esan dizu. Oskarbi jarri. Bale, pues ya está. Nik magala. Txapela buruan eta ibili munduan. Txapela buruan eta ibili munduan. Eta ideia polita da, ez? Hola, konturatzea euskaraz hitz polit asko dauzkagu. Neskak mikroan gainen ez jarri, posible da. Ez taldean. Muixutruk, listo. Zer utzen zaizue? Ez que muixutruk hitz zoragarria da. Zoragarria. Hitz politak gaizu, tesan mila esker. Baina, atzo Euskararen eguna izan zen, baina ere baita, agian txikituagoa eratu zen, baina Nafarroaren eguna ere, ez da? Eta bazpare ikusteko Nafarroaren eguna izan zela hitzingo dugu, ez da? Aipamen txiki bat egingo dugu. Baina Nafarroan ere alderdi sozialistakoak egin dute bideo bat, benetan, nik ezagutu nahet, haien grafismo egilea eta haien produziokoa dena eskizora garria da bideo.
ikusten da, Amaia, zubi hori denbo guztin, eta atzean bardeak, ez da egizte erraldoiak, polita. Aiginean bestia Urkullu batik komentatzen, baina hau ere oso... Bai. Gaztea esaten bezala oso ranzioa. Oso ranzioa. Arraroa da, ze Nafarroan talentu duen jende asko dago. Bai. Baina azken orduan konturatzen zeranean, kontxo, Nafarroan lehendakaritza daukagu. Eta zerbait egin beharko geruke partido bezala, eta etzeanean jabetu eta ematen diotzunean bekario bati zerbait egin dezan azkar eta azken momentuan eta horrelako gauzak atatzen. Nafarroan gaina ez du inork ikusiko, segurenik telebistan emango zuten, eta Nafarroan nola daukate zubi foral hori, ez da inor geldituko. Nafarroan, oporretan egongo, erranak seguruenik. Egin zuten horrekin kontatuta. Total, zertako gastatuko dugu asko, ez da inork ikusiko. Ez, seguruen gertatuko zena da, oso ondo ordainduko zuela, gero ez dakiz zein, baina hori oso ondo ordaindu egon zan bide hori. Bai. Nafarroaren eguna zuek bintzat ospatzen duzu? Ez, nik garaipatean bai egiten nuen, baina egia da horretan eragina daukala, zeinekin zabiltzen momentu horretan tola, ni momentu horretan lagunak bastan ingurukoak nituen, eta haiek ospatzen zuten, eta nik arrimoan ere nolapait zea egiten nuen, baina ez, egia da, niretzako euskararen eguna bera ere, ez baldin bada zerbait bereziagatik eta horrela, lan egun normala izan dela. Aldundian egon izan urteetan ezik, bestela lan egun normala. Seguro normala ez dena izango, eta seguro izuek hirurak esaten diazuela Durangoko azoka dela. Badator, dagoeneko badator gure zita Fashion Weekenda, hemen dugu. Aurkian pausatu da ideia emozioz guztia. Paperezko txoriek edatu dute malkoa plazan, sarean, antzokian. Irudikatu, sortu, zabaldu, jaso, gozatu. Osorik da. Durangoko azoka, abenduaren 5-tik 8-ra. Sentitzen ditut konparazioak, baina hau bai da. Benetan espot txukuna, polita eta freskoa, ez da? Hala da, bai. Zubiren bat falta zitzaion. Bai. Hor jartzeko. Zubiren bat horre. Baina dotorea da oso modernua. Bai. Hau da gustoarekin egitea gauzat eta benetan sormena erabiltzea. Hori da, ez? Txukun, garaiz, garrantzia emanaz, bai, gustura ikusten den horietako lan bat. Eta poltza polita da, Bai, bueno, ikusi genuen, orain dela ez dut, ikusi genuen kartela, eta kartela horretan oinarrituta, bai, oso, nik uste dut dena bukatuko dugula gure boltsa etxera. Bai, egunean beinen nik behintzat ez dut irabaziko, gazte honetan hori da saria. Eta nik ere ez daukat martxa. Bueno, bai, bigarrena zozketa bidez. Bai, nire gurean beinen aste honetan ez nabil fil, Bai, baina ez dut hori trukauta da, hola, zerbait zen. Nik, bueno, 10 ez ditut asmatzen, baina asko, bai, eta beti abertzei hortxe aurrian batzuk. Hasi berrian naiz, baina bueno. Nire hasi berrian naiz, baina emozionatzen naiz. Egin behar dugu talde bat. Eta gero egin behar dugu gure artean kolpez-kolpeko taldea. Kolpez-kolpeko taldea. Eta saria, noski, importanteena da, ben saria motivazioa de behar dugu. Bestela kaka, Hombre, bestela. Aizeitekin esaten belarritik orantxe Telegram talde bat osatuko dugula hori egiteko bikain. Ados. Bale, ados. Denak. Bueno, eta orain garrantzitsuna, Durango badator, liburuak, kultura, sormena, jongo zeate Durangora, eta bat, kontatu jazue bakoitzak, ze bakoitzak izango duzu, bat baina gehiago, pasa izan bat Durangoko azokarena, eta ez bakarrik kulturala, Hor aldezarrean gero ibilizatena, gora, bera, edo anekdota txikiak. Hasi, Amaia, izango dituzu seguro. Anekdotak? Galdera trampa. Galdera trampa deritzona. Bai, Juan Urtero. Bai, txikitatik, eta hori landa ezagutu dugu, gero lanagatik ere tokatu zaigu baita ere jutia. Eta bai, ni Australian jungo naiz, baita ere, eta ingot euskaldun asko egiten dugun, nola azoka da plan kulturala eta eraberean soziala, baita ere, oso soziala da, oso. Bai, jende batekin elkartzen zea, hoi da, elkartu, liburuak erosi. Nik egia esan, liburuak gero eta gutxio eroste ditut bertan, ze kriston pisua hartzezu, eta normalian liburuak eta diskoak aurretik gauten dira dendetan, eta orduan egin dezakezuna da, eta bitxikeriren bat, Durango da oso politia bitxikeriak aurkitzeko. Nik aurkitu ditu Durangon, esateako, ne familia Durangokoa da, eta daut Oliba izeneko argazkilari bat egon zan, aleman bat Durangora etorri zan da, eta horrek Durangoko argazkiak eta zituen gerra aurretik etorri zan, 34an alako zerbait. Eta aurkitu nuen bertan erakusketa batean, Durangon egindako erakusketa bateko katalogua,
Eta katalogo hortan, azaltzen zean, nire osaba, baserriko argazkiak, familiak aurkitu ez, inoz ikusi ditugun argazkiak, ez? Ordan bitxikeri horiek aurkitzea interesgarria da, gero laminak daude baita ere, oso, ni jendeari komentatuko nioke, hori, igual pixka gauza raruen bila, juten baldin bada, gauza bitxiak aurkituko ditula. Bestela, normalian, liburu dendetan eta aurkitzen ditugu gauza daude. Bestela denak orokorrean aurke ditzakezu, baina Durangon erosteak ere badula bere xarma. Hombre, sinadura, gero puta bada, baita ere, egileak sinatzen baldin badizu libura, ezin diozu inorre oparitu. Ja, ni horrean zerrendetan jartzen. Hola, da. Ni ez naiz jartzen, oso gaizki daramadalako horrela jende artean eta ibiltzea. Askotan ibili naiz jende artean hala beharrez, eta aitortu behar dut, kontraesana badirudi ere, 10 egun beranduago Hondarribian egiten dute, azoka txikia, euskal liburu azoka txikia, eta, Durangora joan naizenean, beti joan naiz, beste arrazoiren batengatik, inguruan dagoen beste zerbaitengatik. Neri sartzea berokiarekin edo aterkiarekin horrelako toki batean liburuak begiratzera jendearen gainetik eta ez nau erakartzen. Miren, baina poteatzea? Hortan ere rebelde? Goien kalea gora eta bera. Otze zakatu adibidez, bai oso interesgarri iruditzen zait, eta uste dut, Durango izan duen bilakaera, behar bada inbeste handitzearen eraginez edo horrela, herri mugimenduak eta berriz ere areto nagusitik edo kanpo utzi dituzte, berriro aterpera bideratu dituzte, eta horrela hurbiltzeko joera edo interesa edo horrela, bai, baina areto haundi horretan, jendearekin borrokatzen liburu bat... Baina orduak daude. Esan azoka guztietan bezala, esan liburuak ikustera, kultura ikustera jut nahi baldin baduzu, ze asko dagoen guztia, bertan erakustea. Eta badaude ordu batzuk, hau da, jendea poteatzea juten den ordu hortan, eguardi partean, eta askotan libre egoten da, lasai egoten da, itxi aurretik, siesta orduan baita ere. Ordu batzuk da kontrolatzea, eta egia da, lasai ikusi ditzakezula, eta gero egilekin egon baita ere. Kontatu jazu zeo zerte. Ez, esan behar nuen, Euskaldun peto-petoa izan nahi baduzu, batetik behar duzu berritxarraken azken kontzertura, Durangora. Eta Sarara, herri horretxera. Bigarrenean. Saran dago Euskal idazleen bilkura, aste santuko astelenean, Paskua bigarrenean. RH negatiboia berdin du, ez da? Oiek bete behar dituzu. Eta nik normalean ez ditut betetzen. Ni aurten larumatean jongo naiz, eta bi helburu edo jarri ditut. Claro, helbururik gabe Durangora jotea ondo daiteke, baina pare bat behar dira. Pare bat. Daukat alde batetik Atopia joko, iaz eman zieten beka, justo Durangon, eta urten ere beste norbait emango diote, pentsatzen dut. Atopia RG joku virtual, nola da? Rol joko bat. Justo iaz eman zioten. Bai, aurten aurkezten da, ja badago... Atopiari. Bai, Atopia, izena. Eta gero, Mariruz Estebanen Andres Zaharren manifestua liburua. Piskat irakurri dut eta oso interesgarria eta oso polita iruditu zait, eta Andres Zaharren manifestua seguru interesatuko zaidala. Bikain, gu atxua, gu estupenda gea, Andres Zaharrak Andria gea, eta punto. Baina polita da gainera horrela esatea, Andres Zaharren manifestua. Bai. Ni Andres Zaharrak ez molestatzen da, atxuak itzen nahi pila gustatzen zaite, bai, zen ere familinik entzun dut beti atxuak ez da dize, atxuak ize, baina ez inungo konnotazio negatibo. Hori da, eta dena da zeinek eta nola esatea. Zeaz molizien. Hori da. Arrazi guztiakin. Bueno, gu jungera momentu batean Oier Zuñan gana, ze badakizu, Durango da, baina kartelaren egilea Oier izan da, hemen izan genuen, eta berak kontatu dugu Durangoren inguruan azkenean zer, ezta? Bueno, ilusio handia egin zidan, egia esan Durangoko azokako kartela diseinatzea oso polita izan da eta ardura handikoa. Bai, iruindarra naiz eta Durangoko azokako kartela egiten nago, baina bueno, Durango parte batean guztiona da, ez? Urtean behin bagoaz Durangora. Hau da,
Durango gure bizitzen parte da ere bai, ez? Euskal Herritar ororen bizitzaren parte. Beste herri batzuetara ezkoaz urtean inoiz, Durangora behintzat urtean behin bagoaz. Eta Gazteletxe, Nafarroa da. Nafarroa izan zen, bada eta izanen da. Gora Nafarroa libre, gora... alderantziz. Nafarroa libre. Bueno, eta ikusi dugu Oierrek esan duena, beraz gazte iruindar batek hau esaten badu, azken finean esaten ari garena, ezta? Zubil lan hori egiten du Durangok Euskal Herri guztia batze aldera, baina egia da Euskalduna izan da Durangoko azokara ez jotea zaila. Eta horregatikan, Euskalduna garelako eta gehiago ere, 11 telebista antxe izango gara egunero eta 24 orduz gainera. Alegia, munduko edozein txokotan egondare, daukazun ordutegia izan dare, Durangoko azoka jarraituen alimo duzu, 11 telebistako lankideak han izango gara, beraz, badakizue, sintonizatu gurekin internetez edozein Euskarrietan, hortxe izango dituzue. Autobombo pixkat, ez da? Bueno, lehenoko espota polita eta hau zoragarria, amaikakoa. Esan barrezu baiet. Bai, publizista oso ona, oso ona, gaina medio gutxikin eta ikusten da. Berde-berdea. Ez dira nabaritzen, medio eskasak ez dira nabaritzen. Ez zian nabaritzen, zen nabarituko da. Garrantzitsua, ahotseneako emankizun guztiak ikusiko dira zuzenean, albistegi bereziak, une oro. Beraz, haizu 24 orduz, zatikan jende asko, 11-24 orduz ikusten du korrika garaian. Durangon ere, hortxe izango gaituzue. Baina, orain gai ez aldatuko dugu guztiz, eta pixka bat burura datorkit iragan astean egon ginen hitz egiten, ez da egon ginen hitz egiten satisfierra eta klitoria eta emakume masturbazioa gogoan duzu, ez da? Bai. Nola azto, gaina batek aurpegira ere ezatu digu. Benetan? Zer bota dizu aurpegira? Ez modu txarrean, baina norbaitek atentzioa jarri zion justu programan ez publizidadea egiteagatik edo zergatik? Ez, bestiga, bai, horretaz aditu zinaten gani, bai, horretaz, eta beste gauza askotaz, baina horrek atentzioa deitu nonbait. Alegia, estatusak ez ziola garrantzik egin eman estatusai, baina bai... Sexuari buruz itzen behar dago desente, bai. Sexuanik. Beharra dago. Jasuna nahi badugu, badakigu zertaz itzen. Egia da, batzutan, esaten dela, gutxiago hitz egin da gehiago, nik uste hitz egita ere beharra izaten dagula, ez da? Bai, ez da, lehen ere komentatu dugu, hori, sexualitateaz, emakumearen sexualitateaz, menopausia ere hitz egin barko genukela. Hoxe da. Bai. Ze daude topiko batzuk, ez da? Eta topiko hietatik aratago ez gera ateratzen, ez da? Gauza batzutaz hitz egiten da, eta punto. Bai, zuen? Uste beste saio batetarako emango dulapo. Zuek ezak zer egin dezuen, hemen izango zaituztegu, ez dakino izarte. Gure intimidadea kontatzen. Claro. Eta damutzen. Oso, no. Kontutxo bat, honen inguruan, Iruñan erakusketa bat jarri dute, klitoria deitzen dana, eta oso erakusketa polita da, berezia da, eta pixkat mutilazio genitalaren inguruan oinarrituta, erakusketa benetan gomendagarria. Surge de una frase que me encontré por internet casualmente, decía algo así como: de tanta charla o cháchara sobre cómo estimularla, la economía parece que es un clítoris gigante. Entonces ahí se me encendió una lucecita y dije, uy, me gustaría indagar en la conexión entre clítoris y economía. Galak bakarrik zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan, kulunkan dantzan. En realidad podría utilizar casi todas las monedas del mundo realmente.
Entonces lo que hago es, del mismo modo que la mutilación genital femenina produce como una marca en el cuerpo femenino, una herida, yo quiero también marcar las monedas, es decir, tacharlas, un poco como para revertir el proceso. Denbora ez da gelditzen ala ere, baina ez zaita axula. Ez diota beldurrik zure alboan zartzeari. Tachado, he dibujado, he garabateado formas bulbosas, vaginales, de clítoris o similar, un poco como si fueran grafitis que te encuentras en un baño público, o sea, un poco de como garabateando de ese modo informalmente. Kalak bakarrik zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan, zure hortzen artean. El sujeto, cada uno de nosotros está como sometido a vectores de poder, por decirlo así. Entonces cada parte del cuerpo a su vez tienes una significancia. Entonces por eso hablo como de historia política, de los órganos. Es decir, yo investigo a ver qué se ha dicho sobre los órganos, o sea, me interesa un poco como la historia. Es decir, todo lo que, bueno, todo, parte de lo que ha pasado, de las interpretaciones que se ha hecho sobre el cuerpo. No hace falta más que escuchar o leer a Freud, ¿no? Que era como una fase que había que superar. Entonces sí, en ese sentido ya era hora. Irla txiki bat bertan. Bideo bikaina zuen Martikorenak egindakoa eta erakusketa gomendagarria eta benetan polita iruditu zaigu ezan eskak? Bai, hori, gorputzaren erabilera politikoa hitz egiten dut hori, oso azkenean hori da, ez? Klitoria zer da? Hori ez bada bintzen. Ez? Osea, klitoriaren nola? Mutilazioa. Bai, hori da, ez? Osea, nola reprimitu emakumearen plazera. Baina gainera ez bakarrikan beste kultura batzuetan eta fisikoki, mentalki. Inoiz ez kontatuta bazegoenik ere, ez? Orduan... Mentalki egin daiteken kaltea oso handia da, baina fisikoki kalte hori egiten baduzu, ez dauka atzera bueltarik, hori hortik, ez? Ikasi behar duzu zure sexualitatea beste modu baten lantzen, eraiki behar duzuna asko handia gara, ez? Mentalki ere, bai, potentea da, zehar. Ez dut, Nova Yorken orain dela gutxi, iritzi zitzaigun reportaje bat, museoa, klitorisaren museo bat zabaldu berri dute baita ere, eta klitorisa bera da, hori da, denetatik ikusten zen hori mota guztietako, zeuden artilez egindako klitorisak, ez dakiz zer, oso gauza bitxia zen, eta argazkietan ikusten zean bisitari gehienak emakumeak ziren baita ere, ez? Eta zan pixkat, lotza puntu hori kentzea, ez, beti eskutuan izan deuna, ez? Gizonen organoak ez dira hain gaizki ikusiak egon, ez? Klitorisa eta beti eskutu izan da. Gainera, zapalduaren aldarrikatzeko premia. Nahi eta esan, ni gaur egun oraindik entzuten detenean hainbat jende esaten, ez, dia del orgullo gay, ez dula sentidorik gaur egun, ez, oraindik ere beharra dagoelako, aldarrikapenaren beharra dagoelako. Neri jarriko baliate museo bat zakilana, gantxilloakin egindako zakilak, pues esango nuke, bueno, oso lo que me faltaba. Baina, zapalduaren... Hombre, gantxilloz badia, tira. Gantxilloz, oso moñoñoa. Ni goratu nintzen dala eta guztiz ere, ze pixkat gauza neurria hartu behartzaio, ikusi nuen reportaje eta hoxe baita ere, goratu nintzen, gure
emakumeen asanbladan garai hartan, hori 16 urteekin eta hori eten genuen, hori bai, espekuluarekin, iten genuen holan, oso jipia ginen, eta jartzen ginen holan zirkuluan, eta horatzen, dakat, irudi hori, antxe bertan jesarrita, eta danak, hori, espekulua sartuta, eta gure klitorisa eta vagina ikusten, eta batak esan zuela, nerko batek. Ai, ze polita nire klitorisa, no jote. Iristen zaila punto batea, esatu zura, bueno, a ber, sudurratik agian ezako zenuke baita ere, baina... Baina, bada... Etzan polita. Beria esan polita, neria esan oso polita. Baina polita eta ez polita da ukatua, orduan ukatuak edo zapalduak daukan aldarrikatzeko premia, ez? Ikusita daukazu batek el cuento de la criada? Bai. Hor momentu batean bada bineskan artean harreman bateo eta zigor bezala, haietako bati mutilazio genitala egiten dute, ablazioa alegia, eta hor ikusten da, egiten diote kirurgikoki rast, klinika zoragarri batean, alegia daukaun irudi hori, ez da Afrika beltza ezagize. Hori gertatzen da, hemen, eta leku batzuetan hori, El cuento de la criada serie bada. Baina zigor politikoa da, ez da, eta pelikula. Azken finean, bueno, Margaret Atwoodek idatzia da, oso feminista eta oso borrokalaria. El cuento de la criadak islatzen du errealitate bat, ez hain urruna. Estetikoki edo antolakuntza aldetik oso... Iaz Euskal Herrian kanpaina bat egon zen horren aurka, eta hori azaleratzeko zen Bilbon eta Nafarroan egin zen, ze hemen bertan, gehienetan, kanpotik, Afrikatik etorritako etorkinetan, eta egoen da realitate bada, baina gure artean ere badao. Eta asuntoa da, ez gehala konturatzen. Honek adierazten duena da, hori, erabilera politikoa dela azken finean egiten zaiten. Plazerra mozte dizute erabat, plazerra izateko erabat. Religiosoa, da azken finean hori, inposatzea emakumeari. Bai, nola zapaldu emakumea modu bortitzenean. Eta nola, hori, emakume disfrutatzailea, plazera daukan emakumea arriskutsua dela. Emakume zoriontsua da, emakume alaia da, ez da histerikoa, bueno, hori. Bai, edo, eta gaina badakiz zer nahi duen. Eta bakiz zer nahi duen. Eta ez da konformatzen ematen dioten edo zerrekin. Eta horrek beldurtzen. Eta hori da problema. Claro, es que baina hori da horretan eta beste gauza guztietan, ez zenean konformatzen ematen zuten horrekin. Hori da. Arraroa bihurtzen zen. Guk konformatu ez, guk nahi dugu. Ja, konformatu hitza ez eterabliko, guk nahi dugu. Baina, bueno, hau pixka bat, gai hau alde batera utziko dut izan ere, bueno, orain ongera hitz egiten Durangoko azokaz, ez da, orain dela ez errez, Durangoko azoka konsumoaren inguruan, liburuak erostea, baina azken finean egia da, orain abenduan sartu gara, eta abenduan zer dator, nik uste datorrela hilabete, urte guztiko hilabete konsumistena. Etengabe, dagoeneko ja ikusi ditugu argi guztiak jarrita edozein herri hiritan, ikusi ditugu estatu mailan ere argiak jartzen, ja ez dakiz zenbat milaka pertsona, ez dakiz zenbat diru, ez dakiz zenbat gastu, eta gero erosketak gero eta gehiago internetez, erosketa gero eta gehiago zentro komertziala handitan. Eta zentro komertzial txikiak, agur benur, bukatzen, desagertzen, herritako bizitza desagertzen ari da. Taritxabaletan esan due, kitxo. Hogei urte pasau die komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan herrixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek. Per la libertad. Benetan, bideo bikaina, lehen urtekoa zoragarri izan zan da, aurtengoa ere, zorionaz, profesionalak. Hori da, Kepa Errasti aktoreak eta Guido Hilaria, seguro nago berak idatzi dula. Gero, Ibai Izangitu realizadorea da, telebiztan. Oso esperientzia handiko persona daude hor. Biak lagunak, Ibai Izangitu berezik emuxu bat. Bai, nire ere bai. Eta, noski nola, normala da. Hainbeste talentu gau elkartuta, holako zerbait ateratzea. Kalidadea bai, baina mezua ere bai. Nahi eta esan, gu berriro ere Hondarribia,
Hondarribian bertankoak esaten dute Pacosas raras Hondarribia en Nueva York. Bueno, Hondarribian, astegura Cosas raras Hondarribi y Nueva York. Ai, nabion ulertu izu. Hondarribia y Nueva York. Bai, bueno, udalak antolatu du orain feria bat, Gabonetakoa, hori, herrian bertan konsumitzeko, eta artesauak, eta ez dakiz zer eta horrela, makro outlet bat jartzea onartu duen urte berean. Fenomeno. Osa, nahi esan, mezua benetan baldin bada, benetako borondatea baldin bada, ez? Bertako komertzia bizitza ematen dion dendatxo zea horri bizit iraunalizateko baldin bada, bai. Propaganda hutsa baldin bada. Lehenengo makroproiektua eta gero hori, Bai, badago kontraesan izugarri bat, hori, lehen ez dugulako aipatu, telemaratoi famatu horretan kontraesana dagoen bitartean. Osea, abiadura handiko treneako milioiak sobran, eta minbizia bezalako gaixotasun baten ikerketarako herritarren borondatezko ekarpena eskatzea, hartzazue behar dezuena nire impuestoetatik, nik ordaintzen ditudan zergetatikan, nire zatia abiadura handiko trenari eman beharrean, emaio zuten minbiziaren ikerketari. Ondo esana bai, baina hori da, gero egia izango balitz. Ez dugu esan, baina hori, klaro, telemaratoia telebistako produktua da, eta horrekin dana esan da dago. Telebistako produktua da, oza, telebista zuritzeko, pentsatu dezagun, zuk esan dezuna gaitere, oza, ardura berriro ere behin gugan jartzeko, gure kontzientzia txarrak ere pixkat lasaitzeko, ez? Orain Gabona datoza denak era txintxoa, jatorrak eta pakean bizigera. Hola dira, Gabonak. Baina, bueno, ja, saioaren azken zatian sartu gara, eta orain Amaiaren zati polita bat horrezta. Bai, aurreti bota nuen baita ere, eske honek pentsatzen nahi nintzen, eta bai, ala eta guztiz ere, kontu hauekin eta hori bai da instituzioei eta kulpa botatzei hola, baina esateako aretsa, holetako komertziantek eta aipatze dutena, ni bai behar dugula usnarketa personal bat egitea baita ere. Ze Black Friday, gero Amazon ez da gizzer, egin behar dugula, zerbait pertsonala, hau da, erosketak herriko dendanein, beko dendanein, esate dizut, da ariketa personal bat eta egin behar da, ze azkenean, guztia pikutara da, eta azkenean herriak izango ditugu, hola modu tredimendista batien esan da, lokalak izango dira, ero utziko ongo dira, ero jokoari joko aretoak, edo etxe produktuak, eta beko dendan erosin behar da. Baina instituzioen esku dago baimentzea horrelako makroespazioak egitea. Ados, baina gure erantzukizuna ere handia da. Esan edo gero ikuste duzu zure burua hori Amazon batian erosten, ez da gizzer, eta eroste dituzu kakak askotan. Amazon eta inguru horietan saltze dute kalidade txarreko gauza asko eta mina handia ematen duten produktua baita ere. Baina egia da, hortan erosten gehala. Honitzan Amazon ikusten baita ere, eta zen duzen letxe zabiza baina. Nik ere horretan ere kontraesanak baditut. Pertsonala evidente da, eta nik uste dut denak ditugula hor kontraesanak eta denak erortzen garela kontraesan batzuetan, eta gero esatezu bai, baina nik hau ez den nahi. Eta sosteniblea izatea hoxe da baita ere, eta sosteniblea izatea da baita ere, makro denda horietan, hau da Indian eta egite dituzten jantzi merke horiek, horiek agian ez genituzke erosi behar. Eta igual itzuli behar gera, hori izaten zean 3D mundu horretan dabilen batek, diseinatzaile batek agian, bultatu behar gera berriro gure gurasoen garai horietara, hau da, gauza honak bizi guztirako, eta kalidad honekoak, eta polso bat betirako, edo bigaltzak, itaipon, eta... Hori da sosteniblea, bestela... Sosteniblea ez, nik oen ja aprobetxatu zerronkat botako izuet. Urtezarreko saio berezirako, gaueko saio berezirako, hasi pensatzen zer ropa ekarriko zuen. Sosteniblea edo ez? Dirra daukana izan behar du? Dirdira bai, asko. Brilli mordua. Nik... Nere alde... Pepito Grillos izan, esan baiet. Ez que ni rara naiz. Nik normalean, aberrigunean elegante jazten naiz, eta urteztarre egunean beti baserritarrez. Etorri baserritarrez? Baserritarrez, ez. Mesakamina baten antzea, sentitzak, nik ez du jazten,
Badakit, ba, ni ez dakit zerratik, baina bai ematen du. Euskal emakumeen kontrako hori zelako gizonak berriz, gizonak eta honek ere, programa baterako ematen du, gizonak berriz oso sexia daude baserritar jantzita. Depende, zeintzuk. Nire lagun bati, emakume bat ikusita baserritarrez jantzita, esateit emateiola morbo bat, baina zoragarria, esateu, pensatzia, gonak eta... Guzti horren azpian, bueno, hor badago baita ere, garaian emakumeen gorputzaren erabilera politikoa. Eta orduan sugerentea hori zan gerria markatua eta kadera zabal bat, emetasuna, fekundidadea... Aizu, eta emakume bat baserritar gizonez jantzita era? Morba dauka horrek era? Txistua jotzen berrez, orkoilu jauna bezala. Ni txistulari jantzita torriko nahi. Txistulari brilli. Brilli, hortan utzi joina. Esan dut, gaur beste emakume bat ekarri behar diguzu, Amaia. Ea, ondo esaten dudan orain izena, Yolande Fox edo Yolande Betbeze. Ondo esan dut orain Betbeze, bai. Fox bere senarraren abizena zan. Betbeze, bai. Aitarena, bai. Pixko bat orain azalduko diguzu, baina sarrera txiki bat egiteko ikus dezagon zeintzan Yolande. This is the house of Jacksonville. Do you remember that house? Yes, I do. I know you do now. This is the land that he worked by hand. This is the dream of an upright man. This is the room that he filled with love. This is the love I was proud of. Ikusten dugu Yolande Betbeze, Euskaldun jatorria Miss Amerika, baino hori da aipamen txiki bat. Zer egin zuen ze hilda dago? Hilda dago, 2016an hiltzan, 86 urtekin, bizitza luze bat ostean. Kontuatzen ze ekartzen dizkibutzun emakumea generalean urte luze bizitako emakumea direla? Bai. Osasun ona izan dute abentura zale hauek. Eta kontatu guzu Yolanden inguruan? Yolande Betbeze, hau Euskal jatorriko emakume bat da, agertzen da Estatu Batuetako entziklopedia nagusietan eta baita ere Smithsonian aldizkarian eta hori agertzen da deitze dute Euskal Sumendia ez izena zeukan. Hau da, 60 hortxe ikusi ditugun ikusten ari garen irudi hauetan, bai, 50. urteko 1900 eta 50. urteko Miss Amerika izendatu zuten, bera lehenengo Miss Alabama aurkeztu zen eta gero Miss Amerika izan zen. Pentsa Alabama. Bai, eta Alabama hoixe da, gaina, Alabama egokoa, bai, eta bera zan Afrikar-Amerikarren aldeko, eskubideen aldeko borrokalari izan zen beti. Hau demokrata zan, demokrata familia batekoa. Ez dakigu zehazki nundik zetorkion Euskal sustraioiek nundik zetozkion, baina bera beti Euskaldun bezala aurkezten zen, aita zan Alabamako bertako dirudun bat eta alaba bakarra. Eta hau antza, aurkeztu intzan Miss lehiaketara, ze soprano ero kantaria izan nahi zuen, dirua lortzeko, nahiz eta familia honekoa izan, dirua lortzeko aurkeztu zen horreta, baita irabazi ere, eta marka guztiak utzi zituen, ze izan zen lehenengo Miss Amerika beltzarana, esate zuten oso Euskaldun exotikoa ditzen zioten, toke exotikoa zuelako, eta gero baita ere, baino jantzia jarri nahi zuen lehenengo misa. Nahi etzuena barkatu, bai. Lehenengo esan zuen baietz, eta juten zait. Lehenengo esan zuen baietz, eta esan zuen hortik aurrera ez dut baino jantziko. Pase bat eintzun, antza denez, hori grabatuta dagoena, eta gero berak esan zuen hori beratzala pinap bat, baizik eta soprano bat. Eta zuk esan duzun puntu hori ere garrantzitsua, ez da? Izan ere berak, bera antirrazista totala esan eta hortan borroka handia egindako emakumea ere, ez da? Bai, honek gainera sekulako jartzuna izan zuen Estatu Batuetako komunikabidetan, gero handi gutxira, azaldu zen hortxe irudietan ikusten den New Yorkeko dendaitxe handi batzutan kafetegian ez zituzten afroamerikarrak sartzen uzten, orduan eintzan manifestazio ezberdin batzuk, bertan Yolande egontzan baita ere, eta bueno, aprobetxatu entzun, enzizkioten elkarrizketa guzti horiek, bere ikuspuntu politikoa eta guzti hori adierazteko. Protestan, bizi guztia pasa zuen, hainbat alor desberdinetan gainera. Bai. Hombre, zan baita ere elite demokratakoa, zan Amerikar eskertiarra, baina diruduna, ez zuria. Lengoan ere, zinetaz hitzen genunean, margata zen edo, bai, margata. Claro, egia da oinarria emakume
hauen oinarria askotan izaten da familia honeko emakumeak direla, ez da? Horrek ere baliabide batzuk eman zizkiela bide bat egiteko, bestela agian baliabide ekonomikorik gabe ere zailagoa. Zailagoa, honek aukera izan Alde batetik zailagoa, baina, kasu horren kontra ere rebelatzea, zure familiak zailagoa. Igual ez da, hain erraza ez egia. Hau izan zen, aurreakoia, filosofia ikasketak intzitun, gero soprano bezala, karrera txiki bat egin zuen, baina, ez zuen karreraik egin, eta eskondu intzan Universal produktorako horko jefa batekin, hortxe dirua zeukan, eta... Fox, esan dezu? Universalekoa, Foxan abizena, bai, beraz izan. 20th Century Fox. Izan daiteke ez? Bai, hori da. Bai, eskondu, eta handi gutxira alargun gelditu zen, alaba batekin, eta, bueno, Algeriako iraultzaile batekin. Hori da. Embajadorearekin ezkondu zen, ez da? Xerif Jelal. Hau da, Algerian oso ezaguna da, iraultzailea izan zen baita ere, Algeriak askatasuna lortu zuenean, izan zen Algeriako lehenengo enbaxadore Ameriketan. Eta irudian ikusten da, elkarrekin etxe hartu zuten Washington DC-in, hartu zuten etxea San Jaki Onasisek saldutako etxe bat, baita ere, maila olakua zen baita ere. Maila altua. Andy Warhol ere... Ezagutu zuen, guztiak ezagutzen zituen. Etxean inoiz eskondu, sekula eskondu. Bai, elkarrekin egontzeran Cheryl Hilarte, eta, bueno, emakume ezaguna, maila horretan oso ezaguna, esateizu demokraten elite horretan guztiak ezagutu zituen, eta gero, bueno, bitxia da hiltzenean, urtetik urtera, bere bizitza ez zuen gauza askorik egin, baina egia da, noizean behin elkarrizketak egiten zizkiotela. Agertzen zen, hori Miss Universo antikonvenzionalena, eta, bueno, aipatzen zituen. Eta hil aurretik, zen minbiziarekin hiltzan, Barack Obamak gutun bat bidali zion eskertzen bere egindako bideatik. Bueno, ez dakigu oraindik nundi datorren, seguruenik Ipar Euskal Herritik, baina, bueno, oso emakume ederra izan zen, eta, bueno, bere aldetik altzuen egin zuen. Eta bizi zoragarri, eta bizi ondo bizi izan zen baita ere. Ondo bizi izan zen, eta bere... Ez zuen lan asko ikein behar, hori egia da, dirua zeukan. Ja, baina egia da, Tesak esan duena, dirua izan da ere, posible zuen bizitza lasai bat egin inundi sartuta inungo saltxetan, eta sartu zen, eta bintzat egin zuen bide bat, eta hori ere eskertzekoa beti. Bai, eta gaina hori euskaldun zena hori errebendikatzen zuen. Osea, toki guztietan aipatzen zuen hori. Beno, beste behin, saioa amaitu dugu ja, beraz, Tesa, Miren eta Amaia, zoragarria berriz ere hemen izatea. Beste batean bai, eta hasi pentsatzen, Gabonetako erropa. Ara, modelitoa. Modelitoa. Bai? Txisturari jantzitatu. Bale, txistura, bale, ekarreko izut urkullu, Amaia, Beno, mila esker benetan. Eta zoi ere eskerrak, baina amaitzeko orain dokumental, Lu dokumentala aurkeztuko da Durangon, eta trailerra jarri nahi dizugu. Izan ere, besteak beste, dokumental hau egin duenetako bat, gure kidea den Andrea Lopetegi. Hamaika Telebistako Andrea dugu. Beraz, Andrea Lopetegi Usuagarin eta Izotz Barrio dira. Izuzen ere, dokumentala egin dutena trailer honekin agurtuko bera. Eta eskerrik asko zuei hemen izateatik. Datorren asteazkenean, hemen kolpez kolpe. Ez aztu, Durangoko azokan 24 orduz, hortxe, sintonizatu internete sare sozialetan, mutu gabe, hortxe egongo gera. Beraz, gurekin nahi zaituztegu. Aio! 80. hamarkada esaten datenean, etortzen zait burura ertzainak taldearen kantaren esaldi bat oso adierazgarria dela. Kriston martxa zegoen sasoi ilun horietan. La primera vez que vi a Lu fue encima de un escenario. Ni era cantar bien ni era tocar bien, era una cuestión que se llama actitud. Esto era lo más importante.